Kaixo, eskerrik asko eta, egun on denoi. Orain mugikortasunaren buruz hitz egingoet, hor bai, hiru kontzeptu gustatuko litzaidake pixkat, gutxienez mahai gainean jartzea, ez? Gauza bada teknologikoa, hau da, zer gertatzen nahi da momentu hontan nola aldatzen nahi gean, konbustiotikan elektrikora, hoi da ardatza bat. Beste bat baita nahiko importantia da kulturala, hau da, azkenian nola aldatzen nahi da gure kultura eta mugikortasun ingurun, bai gustatuko litzaidake ez pentsatzea bakarrik pertsonengan, gugan, baizik eta baita merkantzietan edo gauza desberdinetan, ez? Hau da, azkenean baita hemen daukagun erropa, hemen daukagun janaria, baita nunbaitetik ekarri dugun, mikrofon hau dena nunbaitetik etorri da eta naino iritsi da, ez? Eta honen ingurun baita kulturaren inguruan bi galdera, ez? Adibidez, bata nora joan geho oporretara, gauza horiek baita nola da, eta bi, baita nola erosten nahi gean, ez? Hau da, azkeneko urteetan, pandemiatikan, baita, adibidez, Amazoneko ekartzeko gauzak eta bar, baita nola aldatzen nahi dan, ez? Azkenean hor baita kultura da, ez? Askotan hitz egiten dugu kulturari buruz, baita. Eta hirugarren kontzeptu bat da, baita nahiko garrantzitsua eta da irisgarritasuna, hau da, accesibilitatea, ez? Irisgarritasuna. Hau da, nola joan gure zerbitzutara, nola joan gure ospitaletara, nola joan gure lantokietara, hor baita, hor badago beste kontzeptu bat. Eta ez da berdina, Gasteiz baten, Araba baten, nun 80% Gasteizen dagoen bizitzen, hor ospitala jartzen dezu Gasteizen eta jamaten dezu zerbitzu bat 80%ko biztanleari, Arabako biztanleari, edo Gipuzko baten, ez? Nun 120% Donostin bizi da, baina 80% Gipuzko mailan bizi zeate, ez? Esan egitena, orduan ja ospitala jarri behar dezu bai, Irunen, Donostin, Zumarragan, Arrasaten, azkenien hor baita irisgarritasuna gauza garrantzitsu bat da, ez? Kontzeptu desberdina dira, eta bai, gustatuko litzaidake honekin hastia, ez? Azkenean badago erlazio zuzen bat CO2 isuriarekin eta temperaturaren igoerarekin. Hori hala da. Zati gaur egun hitzeiten ari balin magea behikulo elektriko buruz, ez da bat baten zerbaitek, ez da bat baten sortu den gauza bat baizik eta beharra bat dago. Naiz eta azkeneko hilabetetan, gaur den egoera geopolitikoaren gatikan, aldaketa klimatikoa da inbeste hitz egiten, hor dago. Naiz eta ez hitz egin, hor dago eta hor jarraituko du. Lehen Luisek komentatu du gauza bat nahiko interesgarria da, eta nola baita aire egokitua adaltzen nahi den, eta nola igotzen nahi den horko konsumoa. Konsumoa aldatzen nahi da. Lehen, adibidez, neguan konsumo gehien energikoki konsumitzen genuna gehiago, neguan azkenean etxea beratu behar genitun, gauza neguak hotzagoa zian, eta aldiz udarak freskoagoak. Orain, aldaketa horrekin, neguak ez diren gogorrak, kontsumoa jaisten nahi da negun, aldiz udarako konsumoa negukoa baino handiagoa da, eta da iregokoteari esker. Hor, beraz, badago baita nolako eragina daukan zobin izuguria, eta horretik buruz asko hitz egin dezakegu. Beste gauza bat, baita nahiko garrantzitsua, gertatzen da transporten, eta hemen, eta nola jarri, barkatu. Garraioaren kontsumoa munduan. Gaur eguneko transporterako 48 milioi upel garraioentzako soilik. Konsumoak eguneko, gutxi gara, 120 milioi barril, eguneko eta bakarrik transporteetzako, hau da bakarrik garraioentzako eta bakarrik erretzeko eta mugitzeko 48 milioi. Garraioaren 80% energian iturria petrolioa da, bere derivatuak, baina petrolioa da gaur egun. Eta mundu mailan eguneko transportearen gatikan, 30 milioi tona isuritzen nahi geha airera. Azkenean, orduan, transportea, nahiko kontaminantia da. Gutxi gora bera, CO2 isurikatearen 30% garraioari buruz da, garraioen gatikan da. Eta Gipuzkoako helburuak, lehen komentatu da baita, neutralidade klimatikora iritsi nahi egula 2050 urtean. Neutralidade klimatikoa ez da isurik eta zero denik, baizik eta botatzen duguna eta gaia geana biltzeko zero dela. Bai, hori kontzeptu ez da CO2 ez dugula botako, baizik eta botatzen duguna eta jasotzen duguna artean ekilibratuta dagoela, orekatua. Eta hau da, Gipuzkoako CO2 helburua eta garraioa. Azkenean, kolore, hau dia, Gipuzkoak ditun
helburuak iristeko 2050ean CO2 neutralitate klimatikora. Eta ikusten duguna da, kolore desberdina dira azkenian zer sektore desberdinetako CO2-ren isuriketa, eta ikusten dugunez, sektore desberdinetako CO2-ren isuriketa bai badago gure helburuaretikan baino bajuago, aldiz garraioa da bakarra dagona goitikan. Eta da garraioari esker nun ez dugun lortuko. Era batean esateko. Odo garraioa da gehiago lan egin behar dugun sektorea lortu ahal izateko neutralitate klimatikoa. Beste sektoretan lortzen nahi da, ideia da, edo badaude prebizioak eta badaude nola evoluzionatuko dugun, eta bai saiatu iritsi gaitezke neutralitate klimatiko horretara. Horrek esan nahi du, gauza asko landu behar dela, baina gaur egun daukagun joerarekin, transportarekin, garraioarekin ez dugu lortuko. Aliberen, adierazpen bakarri bezala, ze garrantzia daukan automozioa gure sektorean, gure industrian. Eguneko, urteko 25.000 milioi fakturazio dauka, 300 enpresa baino gehiago, eta Euskadi mailan ia 40.000 lanpostu zuzen. Orduan azkenean baita aldi automozioa, baita kriston indarra dauka gure ekonomian. Eta zer suposatzen duen elektrifikatzea? Bakarrik elektrifikatzen baldin badugu, gaur egun dauden ja sarrerarekin, eta batez ere Txinan, Txinan gatekan. Txinan sartzen nahi dira mundu mailan behikulo elektrikoaren 50%, beste 50% beste mundu mailan, baina bakarrik Txinan sartzen nahi dira 50%, eta bai, eta dagoen gaur egun dauden behikulo elektrikoen gatikan, gaur egun konsumitzen nahi dira 700.000 upel gutxiago. Eta 2025erako, nun hor lehen komentatu da baita, Europa esan duena, ja konbustioko kotxiak ez diela gehiago salduko, edo ja hor da torrenian espero da, 12 milioi upel gutxiago. Guatzen bali mazate, lehen esan deten, gutxi gora bera urteko 50 diela, 48 eguneko. Eta honek suposatuko du, uneko 25aren murrizketa, gauden prebizioaren arabera. Eta gero, transporterik hitz egiten dugunean, gauza asko daude. Hitz egiten dugu kotxetaz, baina badaude baita kamioiak, badaude baita hegazkinak, badaude baita itsasontziak, badaude era desberdinetakoak. Eta hor, bateriek jokatuko dute rol bat, rol garrantzitsu bat jokatuko dute, jokatzen nahi dira rol importante bat, baina sektore askotan bateriak ezin daitezke iritsi. Adibidez, ni aurreko lanian nengonien, egin genuen bajurako itsasontzi baten dimensio bat. Zenbat bateria bazun, eguneko, azkenian itsasontzi bat, joan datorri egunean, bere arraiekin eta abar. Eta behazan, beste itsasontzi bat aldamenen, beste itsasontziak bultzatzeko. Azkenian badaude sektore batzuk, nun bateriak ez dira iritsiko. Ez dugu ikusiko, bateriekin, hemendikan, Berlina doan hegazkin bat, 200 o 300 o 300 pertsonekin gainen. Hori, horrengoz, gutxienez urtea falta dira, eta baterietan horrendikan asko falta dira. Orduan, badaude sektore batzuk, nun ez dagoen. Orduan, baita joango gea mix teknologiko batia. Hau dira prebizioak. Hau da, mix teknologiko batea joango gea. Aldi beren, hau da, baita, sare elektrikoarekin gertatzen nahi dana. Sare elektrikoarekin, naiz eta orain dela hilabete batzuk apagoi bat izan, azkenean nahiko resilientia da, nahiko ona daukagu. Eta da, azkenean hor daudelako energia iturri desberdinak. Aldiz, petroleoarekin bakarra da. Lehen ikusten dugu bezala, 90% bakarrik petroleoa da. Eta bagoaz, jasangarritasun bidean mix batera. Eta hemen daude gauzak desberdinak. Azkenean, esan duguna da, 0 ez da lortuko, baina bai, oreka klimatikoa lortzeko, azkenean, hemen prebizioa dira, 2 milioi tonelada CO2 ekibalente. Eta gaur egun, 87 ditugu. Horretako, badaude, haudea, estatutikan dauden adierazpen ofizialak, alde batetikan badaude 5 milioi behikulo elektriko, lehen atera dena hidrogenoarena, baita garraion bezala erabili ahal izateko konbustible bezala, eta gero baita daude biokarburanteko biometanok baita dagoena, eta gero baita badaude
vehikulo zeros emisiones deitzen dena, baita hoi diela, badidez, baita hemen dagoen beste movimentu bat, da? Eta da Petronor eta gure ertzen dagona, ez? Ba, azkenean lortzea, bai gasolina bezalakoa, baina neutralidade, osea, esatea, hidrogenoaren derivatuak izatea, ez? Ba, azkenean ez izatea bakarrik elektrikoa, motor elektrikoa, baizik eta kombustiokoa, baina bestelako... Bale, ja bukatzen nago. Eta baizik eta izateko bestelako kombustible bezala, ez? Eta orduan ikusten dezuten ez bezala, badaude sektorean nola joango diran egiten. Nun, azkenean maritimoa eta bai hegazkinetakoa izango da azkenetarikoa. Eta hor bateriak gaur egun daudenekin ez dago. Eta gero egongo dian beste gauza batzuk baita jokatuko dutela bere errola, ez? Da, digitalizazioa, eta baita eta atorrena, vehikulos autonomos eta konektados deitzen dana, eta horrelako baita gauzak. Eta hoizan, azkenean, laburpen bezala, CO2 kontzentrazioa eta temperaturen igoera lotuta daude. Gaur egun, garraioaren 90% petrolaren menpe dago. CO2 zuriketa handitzen den sektore bakarra garraioa da, baina da pertsonala, da pertsonena, da bekatzia, da dena. Industria garrantzitsua daukagu mugikortasunean, ez bakarrik pentsatu automozioan, baita pentsatu Gipuzkoa mailan enpresari garrantzitsuena CAF dela. Azkenien baita hor baditugula bestelako garraio guretzako oso garrantzitsua dienak. Elektrifikazio bide bat da, baina ez da izango bide bakarra. Eta aldiz, teknologia desberdina biziko dira elkarrekin. Hau da, teknologia aldetikan, baina baita kulturalki, baita aldaketak badatuzte. Baina kultura aldaketak okerrera duazte. Zaidu, ez da gazte jendia ez dula ja kotxein nahi, eta hori jendia eta gure gariko, nira dineko bezalakoa, baina liberen, kontsumitzen dugun Amazon eta gauza guzti horiek eta merkantziak eta nun erosi eta fruta nahi degula ekarri nundikan eta nahi degula gaina denboraz kanpoko fruta baita edo berdura jan eta bar, hor dagoen aldaketa hori gure okerrera joa kontutan izan da gutxienez CO2-ren izuriketa. Eta hori da, gutxienez.